eskerrik asko Arriola sailburuari azalpen guztiengatik, nahiko distendidoak izan dira baita ere. Momentu batzuetan esango nuke distendidoegiak ere bai. Ze, klaro, kritiken aurrean esatea badakizuko beto egingo zenukela, eta hori, kafetegian esaten badiazu, pues, igual barre batzuk egiten ditugu bion artean, baina hemen legebiltzarrean gaude, ezta. Orduan, ni saiatu izan naiz kritikak egiten, baina arrazoiak ematen. Ez da kritika horiek fundamentatuak izaten. Gero, erantzungo diazu, fundamenturik zeukaten ala ez, baina, erantzun hori. Alokairu eskuragarriarena, guk ulertzen dugu zein den helburua eta helburuarekin ados gaude. Esan nahi dut, hor dago segmento bat, gaintxe bertan, esan dezu, etxebidetik kanpo daude, bizigunetik kanpo daude, etxebiden daude, baina ez dute eskuratzen etxebizitzarik, eta beraz, produkto berri bat asmatu nahi dezue haientzat. Arazoa ikusten dugu, helburua ikusten dugu, orain, ari zarete asmatzen produktu bat, zeinetan alokairuak bermatuak izango diren, hori ondo iruditzen zaigu, alokairuak bermatzea sustatzaile pribatuei produktu hori interesgarria izateko, uste dugu hori garrantzitsua dela, baina gero badaude beste zenbait osagai. Eta asuntoa da, zuek proposatzen ari zarete, zorua edo eraikinak izatea pribatuak. Eta hor, arazoak ikusten dizkiogu, bai alokairun eta baita beste programan ere. Zeren, alokairun joaten zarete jada eraikita dauden etxeetara, edo eraikinetara, eta bestean promozioak egingo dira zerotik hasita, ezta? Proposatuko nizuke gauza bat. Ezin da antzeko zerbait bideratu, baina zorua gurea izan da? Seguru nago, horri ere bueltak eman dizkiozuela, eta seguru nago, ezagutzen dituzula, Espainiar estatuan bertan dauden beste adibide batzuk, zeinetan, zorua laga egiten zaion eraikitzaile pribatu bati, egin dezan promozioa, eta gero alokairuak babestuak bermatu egiten zaizkio sustatzaile horri, zenbait urtez. Claro, sustatzaile horrek ez du dirutza bat egingo epe laburrean, baina, bermatzen zaio negozio bat izatea epe luze batean, ezta? Eta uste dugu, sailburuordetza honek halako ereduetan sakondu beharko lukeela proposatzen ari zareten eredu horretan baino, eta esan dizu zein den guretzat susmo nagusia, eta ez da konspirazio judeo-masoniko bat, bai, badakigu 300 daudela, bestean 1250. Bueno, ez dira etxebizitza gutxi 3 urtetarako, edo gutxienez azteko, ez da? Ez dakite zifra horiek izango, imaginatzen dut direla azteko. Esaten ari nintzen ez dugula konspirazioek ikusten, baina bai dagoela hemen asmo, nik uste gauza berritzaileetakoa dela plan honetan. Eta uste dugu, falta zaigula informazioa, ez dagoela erabate ondo azalduta, eta benetan osagaietako batekin ez gaudela oso ados, eta bueltatxo bate emango geniokela, eta hori da hemen esaten duguna. Beste gai bat, 2015ko etxe bizitza legean 7.4 artikuluan, ez da, ja zehazten zen, etxe bizitzen dirua sartuko dela edo eraberritzean edo alokairuan, ez da? Hor esaten zen 180, hanka sartu da gida planaren 6. horri aldean, jartzen du 180, laugarren azken sedapena ere irakurri behar da, handik 5 urtetara, aprobazioaren 5. urtetara 100% bideratu behar da alokairura. Eta nire galdera pizka bat urbanistikoa litzateke. Eta da, ea uste duen sailburuak jarraitu behar degula babes publikoko etxebizitzak eraikitzeko zorua kalifikatzen azkenean jabegoan bukatzen dutenak, ezta? Badakit, oraintxe bertan ez dagoela administrazio publikorik hori egiten, baina bai ari direla pribatuak hori egiten, ezta? Eta nik ez dakit betetzen ote duen artikulu hori, ezta? Orduan, igual galdera ez da erreza, azkenean, galdetzen ari naizena da, zer konsideratzen da babes publikotzat, eta ze gastu daukan administrazio publikoarentzat babes
edo zoru batzuk kalifikatuak egotea babestutako etxeak eraikitzeko, ezta? Zer da babestu izatea? Bueno, azkenean zoruaren erreperkusioa mugatuta gelditzen da etxe bizitzaren prezio osoan, ezta? Horrek erreperkutitzen dio administrazio publikoari? Ez dakit. Igual zuzenean ez, zeharka bai, beraz, hor, ez dakit, nik uste planteatzen lehen esena da, ea ez ote den aldaketa urbanistiko bat ere planteatu behar, benetan etxe bizitza legearen ispiritua ere betetzeko, ezta? Hori litzateke galdera. Eta gida planean, hau ez da planteatzen, ez? Etxe bizitza gida planean aipatzen ez den beste gauza bat dira pisu turistikoen afera. Nahiko deigarria iruditu zaigu. Bueno, pare bat aldiz aipatzen dira, baino dira partaidetza memorian agertutako erantzunetan bakarrik. Galderetan ez ziren agertzen. Eta uste dugu pisu turistikoen gaia ez zaiola Hurtado sailburuari laga egin behar zaion zerbait. Uste dugu etxe bizitzaren aferarekin oso lotuta dagoen gaia dela. Uste dugu badaudela ja zonalde batzuk nahikoa tensionatuak, bereziki alde zaharrak eta kostalde osoa esango nuke. Eta uste dugu, badakite etxe bizitzaren behatokiak atera zuela txostenen bat bere garaian, pixkate konparatzen eta alderatzen edo aztertzen zer nolako eragina zeukan piso turistikoen fenomenoak etxe bizitzaren aferan. Baina, iruditu zaigu oso deigarria benetan ez direla ez da aipatzen ere etxe bizitza gida plan osoan, ez da? Duela gutxi legez besteko bat adostu dugu zentzu honetan, gutxienez jakiteko zenbat pisu turistiko dauden legalitatetik kanpo. Gauza bat da legalitatea eta beste gauza bat naiz eta legalak izan ere, zer nolako efektua daukan etxe bizitzaren garestitzean, ez da? Eta baita ere beste motatako arazo batzuetan, igual beste kontu batzutakoak. Horrekin pixkat lotuta, lurralde antolamenduarekin lotuta, uste dugu pisu turistikoen arazoa ere lurralde antolamendukoa eta hiri agendakoa dela, zuzkidura etxe bizitzena ere aipatu nahi nizuke, zeren ikusten ari gara, joaten zaretela konbenioak, hitzarmenak egiten udal batzuekin, beste batzuekin ez, antzeko zerbait gertatzen da opengela bulegoekin, ez da? Irekitzen dira leku batzuetan, beste batzuetan ez, eta sentsazioa daukagu falta dela geografikoki, espazialki kokatzea etxebizitzak gida plan honetan dauden zenbait proiektu, ondo egon daitezkenak, baino behar bada falta dela lurraldean kokatzea, eta nik badakit lan hau egiten duzuela zuen sailburu ordetzan, baina uste dugu hori ere partekatu beharko litzatekela, ezta? Eta zentzu horretan uste dugu egin beharko litzatekela etxebizitza legeak 11. artikuluan eskatzen zuen gauza bat, eta zen etxebizitzaren lurralde plan sektoriala. Uste dugu horrelako gauzak bertan definitu beharko lirateke, erakusteko non dauden lehentasunak geografikoki, zuzkidura etxebizitza promozioak egiteko, opengela bulegoak irikitzeko eta abar, eta pixkat fizikotasuna, alegia hemen abstraktoki aipatzen diren zenbakiak, gero hori nola banatzen den lurraldean, oreka bat, kohesio bat bilatzeko, ezta? Uste du horretarako, eta etxebizitza legeak behartzen zintuzten hori egitera, etxebizitza lurralde plan sektoriala egin beharko litzatekeela. Gure lehentasunez eskuratzeko legean ere berriz ere atera dugu gai hori, eta saiatuko gara defendatzen, badakite idatzizko galdera bati erantzuten Arriola sailburuak esan zidala, ez zegoela hori zuen lehentasunen artean, jakin nahiko genuke zergatik, ez dagoen plan horren idazketa zuen lehentasunen artean.